Goazen aurrera. Oxoazidoak lehenengo taldearekin esan dugun moduan, oxoazidoak egiteko anhidridoari ur molekula bat, bi edo hiru batuko diogu, meta, piro edo orto eginda, eta familia honetan meta ez dugu idatziko. Joango gara pausuz pausu anhidridoa ateratzen eta anhidrido horretatik aterako dugu azidoa. Lehenengo pausu anhidridoa ateratzea da. Etortzen bazaigu oxigenoa eta kloroarekin lotzen bada, bi kloro behar ditugu, 5 oxigenoarekin anhidrido klorikoa egiteko. Meta denez, ur molekula bakarra batuko diogu, eta honek emango digu H2 Cl2 O6. Simplifikagarria denez, HClO3 jarriko dugu. Bi eta 6. Simplifikatu egiten da, dana zati bi eginda, ateratzen zaigu hau. Hau izango da, azido kloriko. Zergaitik kloriko eta ez meta? Talde honetan meta ez dalako esaten. Azido kloriko. Bi ur molekula batuko dizkiogu. Anhidrido klorikoa baldin badago, lehen bezala eginda, bi ur molekula batzen badizkiogu, ateratzen zaigu. H4, Cl2, bi. Hemen 5 eta hemen 2, 7. Simplifikagarria da? Ez, hau ezin dugu simplifikatu 4, 2 eta 7 dugulako. Orduan hau izango da H4, Cl2, O7. Azido pirokloriko. Orto kasuan, hiru ur molekula batuko dizkiogu, jartzen dugu anhidridoa, hemen egin dugun bezala, hiru ur molekula batuko dizkiogu orduan, 6 hidrogeno, 3 bider bi 6, bi kloro, 5 eta 3, eta 8 oxigeno ditugu. Simplifikagarria da? Bai, zati bi egiten badagu, H3, ClO4 eukiko dugu. Hau izango da, azido orto kloriko. Anhidridoa gehi ur molekula bat, kloriko meta ez dalako idazten, familia honetan gaudelako, bi ur molekula jarrita pirokloriko, orto, hiru ur molekula direlako ortokloriko. Zergaitik kloriko? Anhidrido klorikoari ur molekula batzen dizkiogulako. Kloroak bat, 3, 5 eta 7 balentzia ditu, ipo oso ikoperiko. 5 danez oso. Anhidrido kloriko, azido kloriko. Anhidrido kloriko, azido pirokloriko. Anhidrido kloriko, azido ortokloriko. Orduan irakurtzen badagu azido ortokloriko egin behar dugula, badakigu anhidrido kloriko hartu behar dugula, eta 3 ur molekula batu behar dizkiogula. Orduan, anhidrido kloriko hartzen dugu eta 3 ur molekula batzen dizkiogu. Azpi indizeak ikusi, simplifikatu eta formula aterako genuke. Egingo ditugu saiakuntzak klasean, eta gero ariketak eginda ikasiko dugu ondo egiten. Goazen aurrera.